Euskal Herrian naiz Londresen euskararen alde. Hizkuntza bat ez da galtzen. Ez dakitenek ikasten ez dutelako. Dakitenek hitz egiten ez dutelako baizik. Horregaitik, abenduaren 3an, Londresen eren, denok euskararen alde. Guk ere euskaraz bizi nahi dugulako. Euskaraz bizi nahi dut! Euskaraz bizi nahi dut! Euskal Herrian euskaraz nahi dugu hitz eta jolaz, lan eta bizi euskaraz eta hortaragoa. Bada garaia noizbait ezagun guda hori galero irabaz. Zabalbideak eta aireak gure hizkuntzak har dezan arnaz. Bada garaia noizbait dezagun guda hori gal